Biluzik, larru gorritan, larru txik, biluz gorri edo larru bixi. Larru bizirik, kanikatan, popabistan. Esateko mila modu daude, praktikatzeko bat eta bakarra. Alegian nudismoa zari gara. Lehen horrela titularetan galdetu dizuegu, nudismoa bai ez, iritziak erantzunak orotarikoak, zuk aipatu duzu itzaleko nudismoa. Bai, zeni nahiko zuria bat naiz, eta erakusten dudanarekin ja ez erretzeko nahiko zailtasun izaten dut, orduan gehiago erakusten badut horrendik eta errexago erretzen naiz. Badut ez zona batzuk erretzea... Gero hor dago krema asko laguntzen du. Bai, nik krema pila bat ematen dut urteko egun guztietan, baina nik nudismoa sombrilla azpian edo etxean. Eta bestela galdetu frenteko bizilagunari. Galartzak ez du sekula praktikatu edo probatu sikiera? Ez, nik behar bezala, bai, etxean biluzik larru ibiltzea gustatzen zait, baina ez zaite erosoa egiten. Baina ez beste zerrengatik, mila tokitan aldatu behar izan denik nire ofizioan gatik, mila antzerki, portaletan, ganbaratan, beste jale bazterretan, eta bueno, girata, eta aldatu, eta izarren kostatzen baina. Nahi traje baina eamate gustatzen zait, ez da, kartera, eta giltzak, eta zer, ni gaina kremare eman beharko banu, ipurdia, era, dietxu alakat, eta ez da nire buru ikusten ipurdin, inork eliak nahi kremek eman nahiko. Eta, gero izatea... Ez, behatu. Ondo jantziko jatzia, aukera. Ba, ipur masaiak eta ondo depilaute. Ez dauzgen nik ondo depilaute. Hori bakotza guztua, Bueno, gero, a ber, esan barretena da, gauza ridikuluak ikusi izan diteula, ez da, gorruak, kalborota zehatzeko, erretzeko, eta larru bisik, dena biztan, eta sombreruakin, zinturiakin, batzuk dituzte. Eta kollariakin nik. Eta kollariakin. Kollariakin nik esaten. Ez baino mazu traje baino jazten markaik eta ez aukitzeko, eta bueno, pixkat alaire libre ibitzeko. Bueno, sexy ingo zeie... Nik atzena bai, atzena kiston kollarako, ozera, jarra eukinun. Marka aukitzen nun. Kiston marki eukinun eta hondik amen zeitzet eukitzen kollaria. Osea, zuk egin izan duzu nudismoa kollar eta guzti? Nik egin izatet nudismoa kollarakin. Osa, nik nudismoa aldeko pertsonien naiz. Hemendik, gora nudismoa, izan nudista eta kendu arropak. Baina, hori da nik nudismoa lotzet tragoaino barrutik kantzontziloa ibiltzen jandiekin. Nik ez dut ibiltzen kantzontziloek. Baina, gero ze pasatzea, tragoaino barrutik kantzontziloa ezartu jazten, raspa uiteu asuntuek. Orduan, hobeto izetea, dinbili danbala, traje baino gabe. Dana libre. Bai.